Asteburua zaila izan da Goierrin eguraldiari dagokionez. Ekaitzek irudi ikusgarriak eta kaldak eragin dituzte, 1.000 bezalako ekitaldiak bertan behera uzteaz gain. Larun batean, Atan aldean bizi izan ziren momentu zailenak. Ordu betean, 35,7 litrometro karratuko bota zituen, errekak bidetik ateratzea eraginez. Ekaitzen ondorioz, gau hilaldi mitologikoa ere bertan behera utzi behar izan zuten. Larun bat iluntzean, 8 gutxi, 8 galdea, izan zen, turmoia dana bezbeltza jarri zen, eta harri ere egin zuen, baina horrekin batea ebi fuertea, eta bat izan zen mendi alderdi hontan. Eta honen Idiazabal aldea ematen duen mendi baiara hontan. Eta horre kaosa sortu zen, erreka txiki jaisten diana menditik eta gainezka intzuten, dauzkaten pasabideak eta dana betezian goitik etorritako harri eta adarra eginda, arbola eginda, eta dana, ikusten danez hemen, bidez etorri zian geho, erreka barruti izan barren, bidez etorri zan, eta harri eta dana bete do kaleak. Larun bat gauean, ilunpetan makina zale bati da deitu genuen, eta ondo responditu zuten, eskerrak. Makinakin etorri, tratore batekin etorri, eta momentuan oztopoa eta jarri genuen tratoreakin, esan detena, makina etorri, eta hemengo errekaio askatu egin duen, da bere bidetik jarri genduen, esateko, erreka bidera hau genduen berriz ere, eta gero pixkat garbiketak, baserri bideta bideak martxan jarri genduen hemen. Larun bat gauekoa hemen izan zen, hemen herri barrua, etxeetara eta ura sartzen hasi zen, eta hemen izan du, baina atzo hasi ginen beste tokita begira, eta beste baserri bide desente dauzkeu, bai luiziak, eta bitan daukeu erreka handio, hemen gertatu zen berdina, erreka txikiak desbordatuta dare, eta baserri bidetio, pistatio jeiste nahi da oraindik errekak. Astigarraga auzo daukeunetik desbidaruta Lixarburu eta Dorronsoro baserri biden, hor da bidez datorre erreka, makina egina desbideratzen den, eta gero Motasoro auzoan baita baserri bide batzutan horre berdin dago, bidez datorre erreka. Guain arkitektoak inda, udaletxeko arkitektoak inda balorazioa eta informeak eta egin, ze kalte eta zer daudena, eta gero makina zalekin da eskabadorakin, horik garbitzea, luiziak entzea, errekak bere garbitasuna imarko dugu erreka txiki horietan, eta bere normalidadea iristea. Igandean aldiz, Ordizia eta Lazkaon izan ziren eurite handienak. Ordizian, ordu betean 23,2 litro bota zituen. Urak hainbat errebide hartu zituen, eta Majori kiroldegian, Orklin eta zenbait garajetan adibidez, ura sartu zen. Momentu honetan gaude hemen Majorin plazan, garajetik ura ateatzen, baina, prinsipioz, dei pare bat eduki ditugu, 3 konkretuki, beste bazan zu alarma bat saltatu zuela, han Goierri kalean, eta, baina ez da ezer izan, eta hemen atera dugu ura, nola asensoretik zulutio hori, gelditzen den ura hori atera dugu, eta hori, momentuz dana kontrolatu dago. Bizilaguna gehienak ez zeuden hemen garbitzen danak, haiek konpondu egin dute, gehienak haiek egin dute, eta gero gugile egin dugu haiek izutela, txintzutela egin. Bakizu nola dagoen, uda hau hola dago, egun guztiak olakoak izaten dira, baina gaurkoa konkretuki izan da igual pizkat haundiago puntu hontan, bakizu ekaitzak edozin puntuan ez dauket zer ikusirik, igual hemen errotzen da pila bat eta hemen 2 kilometratara ez dago ezer.